Sí, bueno, el miércoles, a pesar de haberlo dado todo de nosotras y todo el esfuerzo que hicimos, caímos en semifinales y por eso el partido de hoy era muy importante, sobre todo venir con la cabeza bien alta para poder sacar los 3 puntos y ahora poder estar líderes. Sí, bueno, creo que al final la primera parte hemos estado muy bien, esos 2 primeros goles nos han venido muy bien para también estar más tranquilas en el campo y es verdad que luego en la segunda parte pues hemos tenido que estar a defender más, pero creo que hemos hecho un muy buen partido. Y bueno, hemos empezado con muy buenas sensaciones, el ganar 2 partidos de 2 y sobre todo ahora pensar en el domingo que viene contra el Betis y poder seguir ganando y saliendo adelante. Asteazkeneko partidua, nahiz eta esfortzu handia egin eta taldeak lan bikaina egin, ezin izan genuen irabazi, beraz gaurko partidua oso garrantzitsua zen 3 puntuak ateratzea. Bai, bueno, lehenengo zatian, bi golak sartzeak konfiantza eman digu eta partidua hobeto eraman dugu, baina egia da bigarren zatian gehiago defenditu behar izan dugula, baina azkenean taldeak lan bikaina egin du eta 3 puntuak ateratzea lortu ditugu. Bueno, eta bi garaipenak lortzea, taldeari konfiantza handia ematen dio. Azkenean hurrengo astean jokatuko dugun partidua ere, konfiantza gehiagorekin helduko gara eta espero dugu hortik 3 puntuak ere ateratzea taldeak gora egiteko.